EAJ eta PSOEko, PSeko ordezkariei adieraztea, informazioa eguneratua dugula, argi dago ez dagoela eguneratua, bestela ez ginak egongo azterketa horiek egiten, ez da ere Aldundiaren aldetik. Parte hartzea, Finlandian hemen gauden inor ez dakit egonda zaudeten, ni neu egonda nago, hango basoak ezagutzea, eta aipatzen duzun azterketa hori, noski, gizartearen jabetza du, gizartearen parte hartzea duelako ere. Zentzu honetan hemen hori da ukatzen dana, parte hartzea, lanean jarraituko dugu ziur egon, espazio desberdinetan, publiko zein pribatuetan, gardentasunaren falta ikaragarria eta planteatzen dan eta aurrekontuak besterik ikustea ez dago, eta aztertzea dago batzorde honetakoak ikusteko nola antzutzen dan eta interes partikular batzuei eta ez Gipuzkoar guztien klima larrialdia egoera honetan, zenolako erantzunkizun falta suposatzen duen horrelako batzorde bat ukatzea.